Akuikultura gero eta gehiago ari da hedatzen mundu osoan. Ikusi besterik ez da egin behar zer nolako interesa piztu zuen Aztik eta Europako Akuikultura Elkarteak antolatutako biltzarrak. Urriaren erdialdean izan zen Donostiako Kursal jauregian. Arrakasta eta edakuntza horren ondorioz, orain dela gutxi arte existitzen ez ziren arazoak sortu dira, esaterako akuikultura kontzeptua zer den zehaztu beharra. Biltzarrean askotariko gaiak jorratu ziren, iraunkortasunaren gaia barne. Eta erakusketei erreserbaturiko aretoan, proiektu berri bat aurkeztu zuten. Euskal Herriko 3 enpresak abian jarritako proiektu bat da. Iraunkorra izanek ingurumena errespetatzen du eta akuiponia esaten zaio. Brin enpresaren instalazioak ikusten izan ginen. Arrazki izeneko proiektuan parte hartzen dutenetako bat da. Hondarribiko berotegi batzuen azpiegituraz baliatuta, Brin enpresak 2010 urtean ekin zion proiektu hau garatzeari. Ideia hau 2010 urtean sortzen da. Ideia da nola lortu genitzazken jasangarritasun maila desberdinak akuakulturan, Euskadin eta Europan orain arte egiten ez ziranak, eta horren inguruan proa piloto hau jarri genuen martxan, ura, energia eta arrainen elikadura era egoki batean kudeatzeko. Brin bi bazkidek sortutako enpresa bat da. Brin bi bazkidez osatuta dago, Iñaki Mujika eta ni, Fernando Sustaeta, eta naiz eta proiektua pribatua izan, alderdi publikotik lortu ditugu diru laguntza batzuk, bai arrantza sailetik, eta baita foru aldunditik Big Berri lanen bitartez. Arrazki proiektua garatu duten enpresak Brin, Teknika eta Teknolur dira. Arrainak eta barazkiak akuiponiaren bitartez ekoizteko diseinatua, uraren kudeak eta iraunkorra egiten du ura berrerabiliz. Barazki ekologikoak ekoizteko orduan, akuikulturan sortzen den gai organikoa sistema akuaponiko baten bitartez aprobetxatzen da. Prozesu horretan, ura biologikoki iragazi eta nekazaritza akuikolarako berreskuratzen da. Eskala txikian sorberrituriko sistema honetan, Fernando azaldu zigun sistema hau zertan datza. Guk berez proposatzen duguna da, benetan osoa den proiektu bat martxan jartzea. Alderdi batetik, Teknolur enpresarekin negutegiak jartzen ditugu martxan, Brin enpresa jartzen du alderdi biologikoa martxan, eta teknikaren bitartez, Eusko Jaurlaritza daukan Hezkuntza Saileko Inobazio Zentrotik, egiten da formakuntza, hor barruan lan egin behar duten guztion espezializazio hori lortu izateko. Alderdi biologikotik hemen daukagu eskema txiki bat, zer egin daitekeen ur hori garbitu eta ez botatzeko. Arraiei jaten ematen diegunean, beti barruan pilatzen dira bai janaria, beraiek egindako kakak eta bar, eta hori kutsagarria da arraientzako. Hori kutsagarria gerta ez dadin, barruan dauzkagun amonioak, direla konposto kimiko kaltegarriak arrainentzako, kendu egin behar ditugu, eta kentzeko bakteria filtro batetatik pasatzen ditugu, non harriko eskor batzutan bakteriak pilatu egiten diran, eta nitrifikazio egiten dute. Amonio horiek nitratoetan bihurtzen dituzte. Nitrato horiek, berez, landareen janaria dira. Landare hauek lurri gabe, zainak daude kontaktuan urarekin denbora guztian, xurgaketa egiten dute, jaten dute, filtraketa egiten dute, haz egiten dira eta beste ur guzti hori guretzako berriro garbi-garbi arraientzako iristen zaigu. Horrekin, lortzen dana da ura behin da berriz berrerabiltzea eta jasangarritasun bat lortzea uraren kudeaketan. Letxugak, tomateak, piperrak, marrubiak, usainbelarrak. Arrazki sistemarekin lortzen den barazki barietatea benetan zabala da. Espezie piscikolen barietatea bezain zabala. Hemen eginiko probak tilapia erabiliz eginak dira. Ur mota hau oso geza da, eta Ingalaterran eta Alemanian esaterako estimu handian daukate. Fernandok zehatz-mehatz azaldu zigun ura nola berrerabiltzen den eta hondakinak nola aprobetxatzen diren kudeaketa iraunkor bat egiteko. Hala eta guztiz ere beti sortzen dira lokatz batzuk eta tanke batzuetara eramaten dira.
Tanke hauetan zizareak lagun konpost bihurtzen dira, eta zizare soberakinak ere aprobetxatzen dira arrainei jaten emateko. Disolbaturik dagoen materia organiko guztia, han barruan dauzkagun vegetalekin, barazkiekin filtratu daiteke, baina solidoak, loiak edo arraiak berak jaten ez duen pentsua, sistematik atera egin behar da, eta nolabait tratatu egin behar da biologikoki aprebatxeatu alizateko. Horretarako hemen daukagu, zizare askuntza bat daukagu, zizare horiek loi horiek jan egiten dituzte, konpost batean bihurtzen dute, eta konpost hori erabileteke saltzeko, pobreak diren lurrak edo aberasteko, eta hemendik ateratzen ditugun zizareak erabili ditzazkegu ere bai gure arraiei jaten emateko. Ur hori hemendik pasa eta gero, filtratu eta loiak kendu eta gero, nitrifikatzen da, barruan egiten da moduan, eta ur hori ere erabili daiteke berriro barruan, gure barazkiak, gure vegetalak hazteko, edo kanpoan eduki ditzazkegun arbolak edo ureztatzeko. Arrazki proiektua arrainak eta barazkiak ekoiztean datza. Eta ikusi dugunez, martxan egoteko behar duen ura behin eta berriro erabiliz, zikloa erabat ixten du. Gaur eskala txikian ikusi dugunak berdin-berdin funtzionatzen du ekoiztegi handietan.